Eratu da legebiltzar berria eta eratu da ba, ziklo politiko berri hau ordezkatzen duen lege gintzaldi bat. Ez? Uste dut hori ba, seguraski nabarmen geratu dela, gauzak aldatu dira nabarmen geratu dela gaur legebiltzarrean, ba, aurpegi berriak ikusi direlako bestetik, baina bestetik ere ba, hemen ordezkatuak gauden indarren indarra ere aldatu egin delako. Euskal Herria Bildu indartxu sartu da lege gintzaldi berri honetan, 27 ordezkarirekin, eta uste dut honek erakusten duela, ba, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan badala errealitate sozial eta politiko berri bat, eta gure uste ba, apalean horrek ere izan beharko luke ba, bestelako erreflejo bat mailaren eraketan, ez? Uste dugu, mailaren eraketak erantzun beharko liokela ba, gizartearen aldaketa hori edo errealitate politiko eta sozial berri hori, baino kontrara aurkitu deguna da berriz ere alderdi jeltzaleak eta alderdi sozialistak ba, beraien artean banatu dituztela aulkiak, ez? Ikusi dugu nolabait esateko ba, izaten ari diren elkarrizketa eskluiente, esklusibo eta ezkutuko horien lehenengo emaitza aulkien banaketa hori dela. Euskal Herria Bilduk ez du eskatzen dagokiona baino gehiago, ez dugu eskatzen besteak baino gehiago izatea, ez gutxiago, eskatzen duguna da, ba, dagokigun ordezkaritza izan alizatea, ez? Herritarrek kokatu gaituzten lekuan egon alizatea, eta kontrara aurkitu degula, ba, hori ez, elkarrizketari gabeko, ba, aulkien reparto hori. Uste dut, politika egiteko modu hori, politika oso konbentzionala dela eta dagoeneko agortua dagoen politika egiteko modu bat dela. Edozein kasutan, guk legebiltzar honetan adierazi dugun bezala oso argi daukagu iparrorratza eta uste dugu kooperaziorako eta elkarrizketarako garaiak irekitzen direla herri honetan eta bereziki baita ere herri honen zati honetan, erronka garrantzitsuak ditugula eta baditugula baita ere berehalako soluzio bat eskatzen dituzten arazoak eta zentzu horretan gure konpromisoa argia da eta jarraituko dugu ba, politika burujabeak, soberanistak eta ezkerreko politika progresista eta berdintzaleagoak eraikitzen eta uste dut zentzu horretan ba, Eva Blancok eta Eraitz Saede Gilazek oso ondo ordezkatuko dutela Euskal Herria Bildu mailean eta bueno, ba, legebiltzar honen funtzionamenduaren egokitasuna bermatzeko ba, bi pieza klabe izango direla.